Euskal Herri osoan dira ezagunak lamien kontakizunak, eta urarekin erlazionatuta zeuden. Lamiak emakume eder baten itxura zuen gerritik gora, eta hankak animaliarenak zituen, batzuetan oiloarenak, beste batzuetan ahatearenak, eta beste batzuetan ahuntzarenak. Lamiak oso langileak ziren, eta lamien zereginen artean hauek zeuden, artilea aritu, etxeak eta zubiak eraiki, arropa garbitu. Lamiak aitzuluetan eta erreketan bizi ziren, eta gustuko zuten urrezko orrazi batekin ilea orraztea. Denbora luze pasatzen zuten horretan, askotan erreka edo iturri ondoan. Ura ikusitakoan, gizon gazte asko maitemintzen ziren. Lamiak desagertzeko arrazoi nagusia kristautasuna izan zen. Herri askotan daude lamiekin erlazionatutako leku izenak. Lamiategi, Orendainen, Laminatea, Hondarribian, Bizkaian, Lamikiz, Markinan, eta Laminerreka, Zeberion. Nafarroa berean, Lamin Zulo, Isturitzen eta abar.